Kaixo, Joxan Ruiz naiz, Aranoko alkategaia. Orain bi legealdi hasi ginen lanen herria herriztaldearekin eta jarraia emateko aurpegi berri batzuk ere baditugu gure artean. Kontxi Klaber, Xabier Kueto eta Jomari Beasain. Azpimarratu nahiko nuke Ainhoan sake egindako lana eta ildo horretik jarraitu nahi dugula. Hau da, zerbitzu publikoak bermatu nahi ditugu. Osasun arloan, bai garraio arloan eta jubilatuei zerbitzuak hobetzen. Eta zer eskatuko nioke herriari? Parte hartzaile izatea, parte har dezan erabakietan. Eta besterik ez, lana eta lana, herri honek merezi duelako.